Pako zeuk idatzi, zeuk forma eman, baina jende askori eskarrak ematen dizkiozu liburuan be bai. Ikerketa handia izan da, eta jende askoren laguntza be eukidezu. Aitortua daude danak hor hasieran, eta hau izan da, ikerketa kolektibo bat, jende askok hartu du parte, gauza ezberdin asko egiten. Bestela, nik beharko nitu, nik neuk egin banu hori dena beharko nitu 5 urte, 6 urte hau egiten. Eta jendea bere borondatez saiatu da, bere bihotz guztiarekin, eta benetan eskertua nago guzti guztiei. Eskari bat izan da? Zeuri iristen zaizuna? Bai, proposatu egin ziaten, eta egon nintzen hilabete bat edo hola onartu edo ez, eta azkenean ikusi nuen interesgarria zela. Batez ere, zen kasu bat nik argitu nahi nuena. Hau gertatu zenean nik 25 urte nezkan, hor hil zituzten militante horien adin berbean eukan, eta beti geratu zitzaidan niri barruan jakimina zer gertatu zen arroilan. Eta apasionante horitu zitzaidan saiatzea bintzat hori deskubritzen. Galdera horri erantzuna emoteko, zein izan da? Apur bat bidea, dokumentu ezberdinak izan dituzu, kontakizun ezberdinak, testiguak, orduko testigu batzuk ere berreskuratu dituzu. Bai, lekuko batzuei, bere gara eraman zituzten txoferra, berein taldeko beste militante batzuk, kolaboratzaile batzuek. Gero, kazetari bat, Holandakoa, oso sekulako bura usteak eman dizkiguna, antzegoen emakume bat, beak ere datu argigarri asko eman dizkigu, eta geroan Gasteizko 100 bat ume zebiltzan, eskursioan, eta haien begiralekin ere egon gararun. Izan da, bide bakoitza, agertzen zen bide bakoitza jarraitzen genuen, ari honek noraino garamatzan, eta horrela, eta batzuk eraman gaituzte datu esanguratsuak zautzera, eta beste batzuek ez, amatatu bukatu indira beste bide batzuek, eta izan da pixkat, itxuan abiatu, eta argi batera iristeko prozesu bat. Oinadin gaude, bertoko gure bazterrak elkarteak eskatuta esan dugu hasierako eskari hori zeuri eginda. Berehala batuko zaigu beste pertsona bat bai elkarrizketara, nor gonbidatu duzu? Bai, Jone, Arrazola gonbidatu dut, talde horretakoa da, eta liburu aurkeztu dugunean, hiriburuetan eta ibili gara hor promozioa egin dugu, eta bera izan da beti, nire ondoan, apoioa ematen, eta batez ere kontatzen gure bazterrak, taldeak, ze egitasmo dituen eta bar, eta bera etorreko da, gero. Ekainaren 20 da. Goldarazek eta Zubietak Iruñean jaso dituzte militanteak eta handik abiatu da segizioa. Lehenengo autoan Xabier eta Juanjo. Atzeko autoan 3 militanteak. Pako, orain 3 hamarkada baino gehiago, gertatutako gertakari bat liburuaren oinarrian. 33 urte pasatu dira, 80. urtetik. 33 urte pasatu dira, gertaera terrible bat, zelaz bat izan zenan. Zen, Irunberriko arroilan. Horrela geratu zen, bersio ofizial bat eman zuten. Esan behar da, handik 5 urtera entzutegi nazionalak ezeztatu egin zuela bersio ofizial hori. Eta esan zuen, begira, hemen ez dago frogarik gazte hauek nola hil diren, zauri horiek nola zeinek eragin dieten. Ez dago frogarik, esan zuen, orduan baliogabetu zuen bersio ofiziala. Baina, ez zuen abiatu ikerketa bat argitzeko, nola hil ziren gazte horiek, eta kasu horrela egonda limbo batean, esan dezagun, 33 urtez, eta orain heldu diogu honi, Oñatiko gure bazterrak taldeak edo fundazioak proposatu zidan, lan hau, haiek material asko ekarri didaten niri, dokumentazio asko, hainbat ikerketa egina zituzten, eta nik horrekin guztiarekin ikertu, lupa bat jarri, dato guztia kontrastatzen ez nuen abaztertu, eta forma ematea hori izan da nire lana liburu honetan. 33 urte, esan dugu asko emoten duelako, baina ze gai zaila oraindik, eta zema zauri, zabalik oraindik? Bai, gai zaila, beti esaten da, ez da, askotan botereari enbarazu egiten dioten gai buruz beti izaten da, gai zaila dela, ez da. Kontua da, testu inguruan, gai hau borroka armatua praktikatzen zuen talde baten eta estatuaren aurka egiten zuen borroka horren testu inguru horretan gertatzen da,
eta komando bateko 3 militante ziren, eta aurrean Guardia Zibilan patrulla bat gertatu zitzaien, kasualidadez, guztiz. Orduan, horrek ja, hau berez historiarako izan behar lukeen kontu bat, historialariek erabaki dezaten zer gertatu zen edo egia historikoa zein, geratzen da politikaren desbideraketa horretan nahasi eta katramilatua. Eta horrek dana kutsatu egiten du. Testu inguruan jarri behar gara eta egiten dugu ariketa lehenengo herrietan bebai, 1980 urtean gaudela esaten, nola esate baterako aurreko urtean egon zen negoziaketa saiaketa bat, eta Espainiako gobernuaren artean, Algerian. Bai, normaltasun guztiz egon zen, gaur egun ikustako gaur etak izan du alako desfamatze bat eta bazterketa kriminal bat eta baina garai hartan normaltasun guztiarekin edo, behintzat, nahiko normal ikusten zen gobernu bat eseritza mai batean, gero talde terrorista deitzen zutenarekin, baina garai hartan borroka armatua egiten zuen talde batekin. 2 urte lehenago, Ajurianeako hitzarmena ere sinatu zen, pixka bat eta isolatzeko, eta esan nahi dut, beti politikaz inguratuta egontzela eta garai hartan. Eta horrek ere, ematen ditu klabe batzuek, hau gertatu eta Eusko Jaurlaritzan ere krisi bat izan zen. Ardantza lehendakariak zalantzan jarri zulako bersio ofiziala, eta krisi bat egon zen, astebete irantzuena, eta inkluso gotzainak, setienek ere, protesta egin zion Espainiako gobernuari, aizu, mesedez, hau argitu behar duzu, hemen gertatu den. Eta Amnesty Internationalek, Londresetik gutun bat bidali zion Espainiako gobernuari, esanez, hemen estatuaren biolentziaren zantzuak ikusten zituztela eta argitzeko eskatuz, eta implikazio politikoa izugarria izan zuen kasu honek. Bertsio ofizial bat, esan dugu, dagoelako, eta liburua ikerketa bat izango da, bertsio ofizial horrek zituen, arrakala guzti horiek kontuan izan da, ikerketa bat abiatu da, helburua segertatu zen, errealitatean segertatu zen argitzeko. Bai, egia jakitea zen gure helburua, edo egiara hurbiltzea, edo irakurleak egia hori zein izan ote daitekeen pistak eduki ditzan. Guk egin duguna da izan da, batetik zeuden dokumentoak aztertu, sumarioa batez ere, sumarioa, autopsia guledanak, hor, kontraesan pila bat atera du, sumarioa da guztiz fikziozkoa da, sumario hori fikzio hutsa da, denak gezur baten gainean eraikia dago, eta oso erraz sumatzen dituzu hor dauden gezurrak. Adibidez, Antzeuen Guardia Zibil bat zauritu zuten, Jose Dominguez Piris, eta sumarian esaten da, odol asko galdu zuela eta horregatik arroilatik iesi joan zila, Guardia Zibilak, eta libre utzi zutela arroila, eta hauen pista galdu zutela. Gero, dokumentoak aztertzen dituzu, eta dauden ospitaleko txostenak, Guardia Zibilen deklarazioak, eta inon ez da aipatzen Pirisek odol asko galdu du. Ospitalean ere ingresatzen dutenean, esaten da, bala badauka hemen oso superfiziala, ez da aipatzen odol asko galdu du gizon honek. Horrela kontrasteak egin ditugu, eta hor pista asko atea dugu. Dokumentu ofizialak, testiguak. Hori batetik, bestetik testigo lekuko asko aurkitu ditugu. Hor zeudenak, orain arte hitz egin gabe, inorketzien eman, hitz egiteko paradarik, aukerarik, eta lekuko asko. Adibidez, militante hauek ara eraman zituztenak, hauen taxistak, Lekunberriko, beste 2 militante. Horiekin finkatu dugu gertara honen aurreko egunetan zer gertatu zen. Hau zer baldintzetan zeuden, hor, autorik gabe zeuden, akanpaleku batean. Gero esan zen, auto baten ies egin zuten, ez da existitzen auto hori. Zehaztu dugu oso ongi, noiz iritsi ziren, zertan zeuden eta bar. Eta gero, ondoren ere, hauek militante hauek esaten digute, Guardia Zibilak etzekoala bat informaziorik sareari buruz, hau etzekoaten 9 kolaboratzaileen sare azpi egitura handi bat, 0
informazioa zekoan Garzila Gorri buruz, eta Irunberrin ondoren sekulako informazio pila dauka. Badaki denak ze etxetan bizi diren, denen telefona dauzkate, zuloak aurkitzen dituzte. Ezer ez eukitzetik, Irunberri ondoren, informazio pila deukitzera pasatzen da. Orduan, horre guri eman digu aukera, batetik kontakizun objektibo bat egiteko, eta bestetik kontakizun deduktibo bat egiteko ere. Eta deduktiboa da esatea. Ezer ez baldin badakizu, eta derrepente, hauen Gertakari hau eta gero? Gertakari honen ondoren, informazio pila bat baldin badaukazu, nondik atera duzu hori? Hauek atxilotu egin dituzulako atera duzuzuk informazio hori. Eta horrela joan gara nolabait, egituratzen, benetako historia zein izan zitekeen. Bueno, nire liburu gustokoena da El Último Oso, eta da ipuin oso polit bat, asko gustaiatena. Kontetan dago historio bat, April izeneko neska bateri buruz, bere aike da zientzilarise, eta juten die 6 hilabetez Ipar Polora bizikien. Eta bere aike kontabotzan, han ja ez diela hartz polarrak gelditzen, berak hortxe ikusi zaben olan zozerra handizez, zurize, eta horrazten da bere historize. Eta da oso ipuin interesgarrize, eta deko sentimentu asko, tristura, postasuna, pena. Apurtxuet kontatuko dugu, testigo berriak, bertan egondako testigo batekin ere hitz egin, ume batzuk dauz be bai, azten da kontue, azten dalako kontakizun azten da, Pako eta Zematari zabaltzen dien be bai, ezta? Esango dugulako, Nafarro Komandoko kideak dira, Irunberrin daude, gertakari gogor bat liburu azten da nien be bai, hor lapurreta batzuk egoten dielako, Guardia Zibil bat handik dabil, lapurreta diek ikertzen eta topo egingo dute guztiek, eta hori izango da, guztiaren abia puntua be bai. Bai, kasualitate hutsa. Bai. Izan zen, bero handia egiten zuelako, hauek mendian zeuden kanpinan, eta jaitsi ziren bainoa dartzera. Guardia Zibil hori berriz, arratsalde hartan bertan zijoan Castellonera, azterketa bat egitera horren egunean. Eta bere txanda bukatzeko ordu bat falta zitzaiola, kafe bat hartzen egon ordez, lasai, hortik pasatzen ikusi zituenan, bainatzen gazte batzuk, eta lapurretak egon zirelako, eta bere zero profesional hori dala eta esan zuen itxoin, hortegari izan zuen geratu, eta jaitsi zen identifikatzera pentsatuz lapurrarak edo izan zitezkela. Txoke hortan, piztu zen, eztan da, tiro egin zioten, hil egin zuten, Jose Luis Herbaz deitzen zen, sargentua, eta hor abiatu zen dana. Gero, 20 ordu iraungo zuen tragedia bat, handik 20 ordutara agertu baiziren, edo agertu zituzten, Susan Arregiren eta Jon Izarralderen gorpuak. Bezperan, Germán Rubenak aurkitu zuten, edo esan zuten aurkitu zutela, hemen tiro bat zeukala, buruan, kotzetik sartuta, baina bizirik zegoen, bizi izpi batekin, eta salbatu egin zen. 3-2 hilda, bertsio ofizial horrek bere euren buruaz beste egin zutela esan da. Liburuari dagokionez, Pako zelan zeuraldetik, dinot, jende askoren laguntzarekin behin berriz azpimarratu duzu hori, egindako lana izan dela, baina nola hau guztia jarri kontakizun bat egiteko, ikusteko ze gertatu alzen, orografiak izango du protagonismo handia, Irunberrin arroilan gaudelako, irteera barik, 20 orduko gertakariak izango dira, denpora asko da bebai, hori guztia dokumentatzen garaiko hemeroteka erabilita, eskemak egin, argazkiak eskainita, ze izan ziteken. Zemalan hau guztia antolatu, Pako, idatzi, ordenatu? Bai, esan behar da liburuan 80 bat argazki daudela, grafikoak, argazkiak, garaiko prentsako. Nik nahi nuen garaiko prentsako titularrak eta sartu, irakurleak ikusteko ze giro zegoen prentsan nola kontatzen ziren gauzak, eta oso garrantzitsua da. Prentsa izaten da beti garai baten lekukoa, garai zehatz batean. Eta hemen oso garbi ikusten da. Batetik hori, lan grafikoa izugarria da. Irakurleak sentitu da, garai hartan dagoela sentiu dezan, ez? Eta bestetik, ez nuen txosten batekin nahi, begira, hau da txostena eta pan.
Eta nahi nuen, nolabait novela baten tankera eman nahi nion. Eta orduan, kontatzeko teknika alegia. Kazetaritzaren materiala eduki dut, benetako eta kontrastatutako gauza kontatu ditut, baina fikzioaren teknika narratiboa erabili dut. Eta nolabait novela bat bezala kontatu dut. Da nire asmoa hori izan da bintzat, eta irakurleak esango du, novela baten gizan irakurtzen den, edo ez. Idazle, ezaguna zera, oso ondo idazten zu, Pako. Kazetari, lanetan bebai, apurtxoet uztarketa hori izango dalako liburua bebai. Aurrera begira, historialariek, zeuk esan dako berbak dira bebai, izan dezaten dokumenturen bat, kasu honetan, helburu hori bebai, izan zalako garai latz bat, oso latza da liburu, oso gogorra zaite irakurten, segurazki, ez dakit, begi berriak ditugu guztiok eta oso gogorra izan da guztia, historialariek izateko, bestelako bertsio bat, batzagoen bertsio ofizialaria, ez da? Bai dude gabe, liburu gogorra dela, entzun dut, han eta hemen, garaia zen gogorra, liburua da garaiaren ispilu bat eta islada bat, ez, azken batean. Ahaztua daukagu, neurri handi batean, edo antzarazi digute baita ere. Baina guk nahi genuna zen, baita ere, xamur irakurtzeko gauza bat egitez aparte, historialarintzat dokumentu bat egon dadin, Corcuerak hau han kongresuan ventilatu zuen 20 minututan. 9 folio irakurri zituen, bersio ofiziala, hor ezarri zuen, honi buruzkoa, eta kito. Eta horren, gauzaten genuen, etorkizunean historialari batek kontaz idatzi nahi duenean, ze dokumentu dauka. Soilik Corcueraren txosten hori dauka, interneten dago. Txosten hori fikzioa da, gezurrez betea dago, goitik beraino, asmakizun hutsa da dena. Beak asmatu zuen, hau gertatuta handik lau egunera, ostegun atxaldean asmatu zuen hori, eta ostiral goizean irakurri zuen. Horren ondoan, guk eskaini nahi genuen beste dokumentu bat. Eta dokumentu honetan daude, ja, beste ikerketa batzuek, beste espiritu bat dago, egia jakiteko asmo bat, intentzio bat dago, eta askoz ere zorrotzagoa da, eta askoz ere zehatzagoa da. Eta orduan, bi dokumentu horiek izango ditu, historialariak, etorkizunean. Eta gero ja berak erabakiko du, zein ematen duen sinesgarritasun gehiago, edo ofizialari, gobernu batek egin zuen txosten ofizialari, edo ikerketa independiente bati. Caroline Steele, Londreseko arkitektaren Hungry Cities da, baina badago erderaz eta frantsesez ere bai. Eta berak egiten du 7 ataletan, badela lurra, horniketa, merkatuak, erosketa sukaldea, erosketa ez dakit, maia, hondakinak eta zitopia da azkena, eta hor, tak, azaltzen digu nola janariak forma ematen dien gure bizitzei eta gure espazioei. Inger Christensen alfabeto liburua gomendatuko nuke. Inger Christensen bada Danimarkako idazle zoragarria, nire ustez Danimarkako idazlerik onena. Eta beraren poesia misterioz beteta dago eta naturari buruz hitz egiten du askotan, baina baita ere matematikoki oso gauza bereziak egiten ditu, beraz esaldi batekin hasten da, eta gero hurrengoa badira 2 esaldi, hirugarrena badira 3 esaldi, beraz joko asko egiten ditu matematikarekin, baita natura eta poesiarekin. Beraz oso liburu bitxia iruditzen zait, baina baita ere oso gomendagarria. Ez dago oraindik euskarara itzulia, beraz hor dago gauza. Luigi Anselmiren Nola elurretan beleak liburuan biziko nitzateke gustora. Izan ere elurra aipatzen da, eta nik maite dut elurra. Nola elurretan beleak, plama hotz, utxen gainean elebeltzak karranka. Jone, gure bazterrak elkarteko, Zu? Hasierako ideiatik, Pakok, emandako liburura, ze jauzi egon da? Espektatibak era bat beteta. Gura gebena zan zerbait irakurterreza, kokatuko gintuena,
testu inguruan, arroia hortatik kanpo gertatzen zen guztia ere jasoko zuena, eta noski gero arroian bertan gertatutakoa ere zehatz kontatuko zuena, eta bai, liburua irakurtzea guretza bentza plazer utzi izan da. Oñatiko herritar bat egongo da, gertakari hauetan sartuta, hori da bia puntua, zuentzat be bai, Jonen neska gazte moduen, zer bultzatuta esan, zer gertatu zen hor, edo zer dau airien zuek bultzatzen zaitxuiena honetara guztira? Bai, lotura erabatekoa da, Susana Arregi Oñatikoa izan da, gu gara gazte talde bat, historia, antropologia, arkeologia, baita filologia ere alorreko ikasketak egin ditugunak, eta herri memorian sakontzeko interesa daukagunak. Susana nor zen Oñatin badakigu, horrela transmititu izan zaigu ere bai, nik 28 urte ditut, hau gertatu zenean jaiogabe nintzen, eta hala ere, zorionez, jakin dut betidanik, Irunberrin gertatutakoa gutxi gora bera, ez? Alegia bertsio ofizial bat zegoela, eta garrantzitsuena, herriak egia etzekiela. Hau da, egia jakiteko goze bat egon da, esango nuke herrikoa, baina batez ere gazteona. Belaunaldi berri bat gara, batzuk gauzak gertatu zirenean jaiogabe ginenak, eta dagoen isiltasun horrekin deseroso gaudenak. Ez dugulako uste horrek on egiten digunik. Orduan, liburu honekin bilatzen genuena, gerora erabaki genuen liburu bat izatea, baina gutxienez gertakari hori aztertzea, ez genekien hasieran ikusentzunezko bat izango zen, liburu bat izango zen, dator egiaren goze batengatik. Eta noski laguntza eskatuta, lortu dugu zerbait egitea. Bai, hor dagoen galdera da, zer gertatu zen arroilean? Zer gertatu zen, hori nahi zuen jakin, jendeak. Bai. Zer gertatu zen, hemen erantzun bat ematen da. Hau gertatu zen, da honengatik, horrek pentsarazten digu, hau gertatu zen. Bai, daude hor, suizidatu egin ziren, bertsio ofizialak, ez? Suizidatu egin ziren hartatik hil egin dituztera, alde handia dago, eta hor falta zena da ikerketa. Falta dena da estatu baten erantzunkizuna gertatutakoa ikertzeko. Ikusita gaur-gaurko oraindik ez dutela interesik bertan gertatutakoa herriari kontatzeko, herriak egin beharko du. Euskaraz irakurri dutan lehen liburua da, Itxaru Bordak idatzia, dola 30 urte pasa, urte muga lehorraren kronika, Maiatz argitaletxeak plazaratua, eta beraz, Euskaraz irakurtzen hastiaekin olako liburua izaitia eskuetan, biziki estimagarri izan zait, lehenik Itxaru Borda ni bezala amikusekoa baita, eta olako liburuan elkarrizketak gure mintzairan eman baititu. Bestalde, iruzkinak eta Euskara baturantz gehiago. Eta sekulako umorea dario, liburu eta izigarri, gustagarri izan zait, ale batetik ironia jende boteretsua buruz eta bestetik amultsutasuna jende apalai buruz. Beraz, bikain heldu zitzaidan lehen liburu gisa. Pedagogian baino, hezkuntza saileko irakurgaia daukat hemen, ikasi aldizkaria, hilabete guziez eskuratzen duguna, biziki estimatzen dut teoria divulgatzaile gisa, munduan gaindi izan diren pedagogia eta dauden pedagogia mugimenduei buruz idazten baitu. Bestalde, praktikan ere oinarritzen baita erane baita hitza ematen diela irakaslei eta hezitzailei, baita ikerlariei ere, unibertsitarioei, batez ere,
eta kazetari gisa izigarri, fidagarriak atsematen ditut. Ez dira bulegotik ari, gertakariak izaten diren lekuetara mugitzen dira eta eragilekin hitz egiten dute. Eta hori frugatu izan dugu ikasel kasuan ere. Beraz, haupa ikasi. Ikasek argitaratzen dituen liburu guztiak gustukoak ditut. Alere, hau aipatuko dut, azkena baita, gure azken argitalpen hau, historia irakasle batek egina, Maite Urmenetak egina, 19. mendeaz. DBH mailako ikaslentzat egina da, baina historia gustukoa duen orori zuzendua zaio, eta bereziki azpimarratzen dut gaiak, beraz industriaroa eta 19. mendeko gertakari guziak Euskal Herri osoko artxiboetan oinarritzen direla. Izan diren aldaketa guztiak, mugimendu sozialak, nazionalistak, karlistaldiak Euskal Herrian denak barne. Beraz, denen eskuetan emateko liburua da dudai gabe. Literatura kritikariek berek dioten bezala, hau egiazko harribitsa da. Izar saltzailea, Eneko Bidegainek idatzia, Ane Baskaranek ilustratua, gai unibertsal bat ekartzen du gogoetagarri, ontasun publikoarena. Norberaren, berekoikeriaren gainditzeko beharra, espiritu kritikoaren lantzeko beharra, eta hori guzia molde oso sotilean, oso finean. Beraz, liburu hau ez da bakarrik oraingoa eta hemengoa, klasiko handitzat daukagu, naski. Gustatzen zait, Jone, dinot, gure bazterrak, zema gazte zauzien, besteak beste ikerketa ezberdinak egiten bebai, apurtxuet, memoria historiko horretatik tiraka ez da, gaur egun gaudelako 2023 urtea da, esan dugu, gertakari hauek gertatu zinen zu jaizo barik zauz esate baterako, baina ari muturroi guztiak lotu non gauden jakiteko ez da, zuk zeuk bebai, bestelako ikerketa batzuk egin da, oinatiko emakumiek errekadutan, benetan, bituzte ederra dan hori. Nondik, ez da, eta bestelako lan batzuk ere egiten dituzu apurtxuet elkartien, zein da helburu orokorra elkarteko eta zenbatari dituzu ez da balik? Esango nuke, memoria historikoa dela guri lotzen gaituen aria ez. Batzuk, esan moduan, arkeologiati datoz, beste batzuk historiati datoz, beste batzuk hizkuntzarekiko interesa dute, ni akaso emakumeen historiak interesatzen hau gehiago, baina oso ederra da, gure inguru hurbilean batu garelako eta elkarrengan topatzen dugulako sostengu bat halako proiektuak aurrera ateratzeko, ez? Oso zaila delako gaztea pertsona bat, esperientzia gutxi daukan pertsona batek hutsetik halako produktuak ateratzea, ez? Orduan, elkarrekin bildu eta pentsatu, ez? Nola finantzatu dezakegu zure proiektua, ze laguntza beharko zenuke, ni aritua naiz testuak idatzen, ni gehiago elitzerak inportako telebistaren aurrean asaltzea, nik nahiago dutez, hortan elkarlan badago, eta ederra da, guztien artean posible egiten dugulako. Testuinguruan jarrita liburua, esan dugu gertakari batzuk dira, sasoi konkretu baten, lastasun horrekin eta behin da berriz esaten nabil, irakurtzen, oso latza iruditu zaidalako, gizaki ikuspuntua jarri diogu, jende hilko da, familia dute, herritarrak dituzte, dinot. Daude, familiarrak agertzen dira liburuan hizketan, baten ama, bestearen aita, erbaz, Guardia Zibilaren ama ere atera dugu bideo batetik. Horiek gure esku ez daude hainbeste jende horiekin egotea ez dago, orduan baino bideoak COVID-etik eta atera ditugu. Senideak eta asko, eta ikusten da honek izan zuen hau estanda bat izan zen, eta izan zuen eragina inguruko jende askorengan, beste heriotza asko
sortu zituen, eta minbiziakin hildakoak daude famili guztietan, epailea bera, Maria Jesus Erroba, gazterik hiltzen, 50 urte hiltzen, minbiziakin, ez dakigu honek lotura ekarri zion edo ez, baina, bai, hori liburuan garbi agertzen da. Kaixo, Booktuber lehiaketa bueltan da, 7. lehiaketa hastear da. Koko, etorri! Bueno, Eusko Jaurlaritzak eta Galtzagorri elkarteak, elkarrekin antolatzen duten lehiaketa da. Super simplea da, libura tirakotzen duzu, bideo grabatzen duzu, eta YouTubera ikotzen duzu. Edo TikTokera, edo Instagramera. 3 kategoria ezberdin daude. Instagramen, Bookstagram. TikToken, Booktube. Eta abildua Booktuber boom kontua jarraitu eta aipatu dimartuz, Aurtengo berrikuntza, edozein kategorietan parte hartzeko aukera daukazu, Lehena derrigorra zen, YouTubeen parte hartzeak, baina orain ez, YouTubera igotzeko horizontalan grabatzen duzue. Horizontala, vertikal. TikToke, vertikalen, vertikal. Instagramen, horizontalen posta izango da, horizontala, eta YouTubeen horizontala. Horizontala, horizontala. Parte hartzeko epean noiz amaituko den? Azaroaren 24ean, eguerdiko 12:00. Parte hartzeko informazio guztia, Booktuber Boomen blogean daukazu. Sariak pilo bat daude. Nola ezin dudala parte hartu? A ber, niri izatez da zue, ezin inotela parte hartu aurkezlina zelako. Ok, baina, a ber, ez Booktuber boom. Zabalik dauden zari, zauri horiek, izteko, orbain hori egiteko, mina hor geratuko dalako, mina handi hori, baina orbain hori egiteko zer behar da? Zer behar da? Aurrera egin ahal izateko, galdera orokor bat, gizarte moduen, gertakari konkretu bati buruz berbetan gabiltz liburuan, baina gogoeta egiteko be balio du, ezta? Zer behar da aurrera egiteko? Hortara kaso, erantzun ezberdina izango dugu belaunaldi ezberdinak, gu, gazteak garenez gero... Zorionez be bai, none? Bueno, guretik, bentsat, honi buruz hitz egitea. Hitz egitea, egira gerturatzen diren saiakerak egitea, erakundek euren posible duten hortatik bide hortan bultzatzea, hori ez, ardura hartzea. Ardura hartzea, gertatu zen hori, ez dugulako errepikatzerik nahi, eta ulertzea behar dugulako. Zergatik, gure inguruko jendeak, gure maite ditugun pertsonak, halako, historiaren halako atal bat, idatzi duten, behar dugu ulertu, tartarako behar dugu hitz egin, behar dugu idatzi, behar dugu informazio atera. Eztabaidatu ere bai, akaso ez gaude oraindik hor, eta gainera liburu honek ez du eztabaida bilatzen, hori ere interesgarria da, ez du ideologia bat babestea bilatzen duena da ikerketa egitea, estatu batek ez duelako gaur-gaurkoz egiten, eta ardura hartzea, egoeraren ardura hartzea. Horrekin gero, baikotzak, erabaki dezan, zer egin nahi duen, zer pentsatu nahi duen, zeren alde borroka egin nahi duen. Esan beharra dago, garrantzitsua da baita ere, Arantzadiren esku dagoela liburu honetako material guztia, sumarioa, autopsia denak, eskatu diogu ikerketa zientifiko bat egiteko, eta erantzun bat iritsiko da, eta horrek ere argi gehiago emango dio oraindik ere kaso honi, Arantzadik hori egiten duenean. Eta bestetik liburuan planteatzen duguna da, zuzenbide estatuak utz egin zuela arroilan. Frogatua dago liburuan, oso frogatua atxilotu egin zituztela, eta 20 ordu horietan zuzenbide estatua Espainiakoa desagertu nintzen arroilatik. Estatuaren funtzioa zeregina da, berez, modeliko batean, biztanle guztiak babesteak. Eta hemen ez zuen jakin militante hauek babesten, edo ez zuen jakina izan babesten, hori izaten da liburuan. Ordun, zuzenbide estatu horrek, Espainiakoak dauka hemen ardura, berak daki hemen gertatu zen, eta hortarako dago sekretu ofizialen legea,
galerazten duena honen berri jakitea, eta gero hori dakien jendea dago, adibidez hor zauritu zuten Guardia Zibila, Jose Dominguez Piris, berak daki hor zer gertatu zen. Tipo Argamasilla de Calatrava bizi da, Pepeko zinegotzia da, edo inoiz ez zer esan, berak badaki adibidez egia. Horren guk, liburu honetan, botatzen ditugu baita ere, klabe horiek, egia dakitenak badaude, non daude, noiz hartuko dute beraien ardura, ze presiopean. Bueno, hor dago gaia, planteatua. Azpimarraz betetako liburu bat da eleberri honetako gakoa zein abia puntua, Selva eta Andreu protagonista nagusiak lotuko dituena. Egileak 2022ko Ramiro Pinilla eleberri laburren saria eskuratu du lan honengatik. Kantaria izateaz gain, idazlea ere bada Anari eta horrela erakutsi digu lehen pertsonan idatzi duen narrazio poetiko honetan, zeinetan fikzioaren eta errealitatearen arteko jolasa proposatzen dion irakurleari. Azterketa gordin eta argigarri honek egungo energia sistemari alternatibak eskaini nahi dizkio. Zer gertatuko da, petrolioaren aroa amaitzen denean, berriztagarriek kolapsotik salbatuko gaituzte? Kazetaritzaren egiak gauzen edo gertakizunen benetakotasunean dauka oinarria. Baina fikzioaren egia logika narratibo bati zortzaio. Egia ezberdinak dira, baina nik biak batu ditut liburu honetan. Benetako materialarekin, fikzioaren logika narratiboa erabili dut istorioa modu xamurragoan heltzedin irakurlearen begietara.